sailak oso honetan, aurreko urteetan bezala, hezkuntza berriztatzeko zuzendariaren hitzetan, Candido Hernández jaunaren hitzetan, izango dugu sailaren aurra. Zu beraz, besterik gabe hitza, Candido. Eguerdion, guztioi, hasitakoari bukaerara zor zaio. Jardunaldi honek ere eman beharrekak, beraz, etorri zaio amaitzeko gogo honez nato amaierako hitzak ezaten. Nahiago nukeen egun biak bertan egon ahal izan banu. Honetan ere beste hainbat gauzatan bezala nahi izatea ez da horreazken. Hala gertatu da gaurkoan eta lankideen presentzia jarraikia eta dedikazio saiatua izan bedi nire mugen itagarri. Pozgarria da zuen artera etortzea. Uribarri programa murgilduta zabiltzaten hon artean ilusioa nabarmen. Hori ez da nonai eta noiz nahi gertatzen. Ilusioa, helburuarekiko atxikimendua eta aurrera egiteko gogoa erakutsi duzue berriro ere atzo eta gaur. Horretan, aurrera egiten animatu egin nahi zaituzte, hizkuntza sailaren izenean eta aborrean. Ontzi honetan, aurrera egiteko asmo sendoa dugu sailea. Hori bakarrik ez, ontziak norabide ona duenez, portu onera iritsiko delakoan daude. Jardunaldiari bukaera ematea egokitu zaidanez, horixe egingo dut zuen baimenarekin. Ez naiz hitzespertu handiekin hasiko. Badakiko buruz ez lanean jardun ondoko gazteak, etxeko obligazioek eta bestelako egin behar profesionalek beren eragin dutela eta hortaz muga baldintza horietara egokitzen saiatu naiz. Atzo eta gau hitz asko entzun duzue, hitz sakon eta ederrek ere bai esan berri zaidenez. Ez naiz beraz gehiagi luzatuko, batzuen eta besteon baitarik jasotako ohar txiki batzuk besterik ez ditut amaierako ekitaldi honetan zuen. Beste zeren aurretik, zorionak eta eskerrak eman nahi ditut, horixe da amaierako ekitaldi honetan. Helarazi nahi dizuedan lehenengo duzu. Zorionak hasteko, aurten ere sakontze ikastaro hau antolatzeko ardura hartu duzuen guztioi. Ardura horri horren zintzo eta jator erantzutea da. Eskerrik asko eta zorionak, askoren ezanean lortu duzuen emaitza baikorragatik. Gauza bera, esan behar dizuet bi egun hauetan mahai honetatik edo entzule lekutik hainbat mezu, ideia eta proposamen egiten ausartu zareten hori. Eginez egiten da bidea. Beste horren beste adierazi nahi dizuet, urrena, urterik urteko lan isil eta nekosoan Uribarri programaren ontzi hau aurrera daramazuen. Mila eta mila esker azkenik, atxo eta gaur Tolosara etorri zareten guztiak. Jardunaldia amaitu da, ondorioak ateratzen da, eta aurrera begira hobekuntza bideak azmatzen hasteko behar dugu hemendik aurrera. Aurtengoan, aparteko lekua eman nahi ezan diegu, hizkuntza gaitasuna hobetzeko bideei, ahoskotasunari eta ikasleen beraien uste sinezmenei, iritzinei eta jarrerei. Haiek beren realitatea, beren asmoa beldurrak eta itxaropenak azaldu dizkigute eskola giroko hizkuntza erabileraren alorrean nola duten, eguneroko jardunean zertan diren eta hobekuntza biderik hartu nahi izatekotan, hobekuntza horretan nola eragin nahi dute. Aldeak alde, baliogarria izango zaigu hemen bildurik gaudenei, protagonista gazteo bere eguneroko eskarmentutik ekarri diguten aizeberri. Hola espero eta desio. Ahoskotasunaren garrantziaz, ezer gutxi daukat eranzteko. Ez bada, hori dela hezkuntza sailak lor honetan dituen lehentasunetako bat. Ahosko adierazpena hobetu eta ahosko erabilera suspertu eta indartu.
bereziki euskara presentzia urrialduen zonalde eta eskualdeetan. Horregatik, eman diogu hain zuzen ere, 14. jardunaldi hauetan izan duen tokia eta zentraltasun. Ondo eta bikain jardun dute egun biotako hainbat iztunek, eginkizunaren luze zabala neurtzen, hartarako jokabide posibleak zedarritzen eta nola ez, egungo egoera, hobetzeko bidean ditugun oztopo praktikoak azaltzen. Eskertzeko da nola ez, gogo eta saio hori. Kike Amonarrizen azalpena 21. mendeko honetako gazte izkeraz, ez da, eta idazkeraz oso aintzakotzat hartzekoa da. Egungo egunean zer gertatzen den hobeto ulertzeko eta horrekin batera etorkizun izeak nondik nora dabiltzan ulertzeko mesedegarri dugu bere azalpen atzegin hori. Kanpoko adituak, Bartzelonako Pompeu Fabra Unibertsitateko Esteve Andreak, esandako ere oso gogoan hartzeko da noski. Elkarrera ginaren zentraltasuna eta irakaslearen eginkizuna argitzen asko lagundu digu, baita Mondragon Unibertsitateko Miker taldeak ahozko komunikazioa irakasteko bidez adierazitakoak ere. Horiek guztiak egin dizkiguten azalpen formalak interesgarriak izan dira eta dudarik gabe gogo eta emankorrak eragingo dizkigute asko. Teorizazio oinarri sendotik abiatuz azkenik, azken hizkuntza erabileran eragiten duten faktorez, ohar eta ikasbide argiak azaldu dizkigute urtzintzak, soziolinguistika klusterrak eta topaguneak. Horien azalpenak entzundakoak, ez dago dudarik, aurrera egin dugu jakite kontua, eta ez gutxi azken 10 urtean. Azalpen formal horiek, bezain garrantzikoa izan da guretzat bestalde, Ulibarri barruko zenbait ikastetxeren esperientzia konkretua, batez ere bertako ikasleek eta bestetik irakasleek mainguru bizian gazten hizkuntza erabileraz esan. Eta aparteko aipamena merezitu nola ez, norberaren behaketa. Irakasleen, ikasleekiko sentimenduak eta emozioak entzente egiteko ideaz azalpen emankorrik eskaini zaigu entzule hori, eta horretan ere ez dago dudarik maila bat gora gaudela orain. Azken urteetako saio sistematikoei esker. Laburbilduz, gauza asko entzun eta eztabaidatzeko aukera izan dugu egun biotan. Lan batean zein bestean, aldian aldiko gora beheratxoekin giro alai eta positiboa izan da nagusi. Horrelase bukatzea nahi geruke hain zuzen aurtengo jardunaldia. Giro positibo, txaropenez, gantzutua dugu ametz. Horretarako, hain zuzen, aparteko doaia duten profesionalen parte hartzea, eskatu dugu pertsolari gazten ekarpen sendoa, asale xekarra eta anuix motua. Horretzen esperoan gaudelarik, amaitzera noa nire gaurko itzuko eskerrik asko guztioi, bertara etorri izanagatik eta hain giro jatorrena lan egin izanagatik. Urrengo urteko aurretik, hori bai, entzun dazta ditzagun atxegin ez, maian kanbio eta jon bai. Eskerrik asko.